Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Oronozera joanen gara, Zubialdea Arabians ganadutegira eta bertan Asier Goñik kontatuko digu, arraza honen nondik norakoak. Ondotikan neguan gaudenez, Lander Sagasetekin egonen gara eta bera badakizue, negu sasoian kimaketa tokatzen da. Berak kimaketaren inguruan zenbait azalpen emanen dizkigu eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atalean sindikatuko Nafarroko idazkari nagusia den Patxiku Irisarrekin egonen gara. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurkoan Oronozen gaude, hementxe gaude Zubialdea baserrian eta gurekin Asier Goñi dugu. Bera da guzti honen errudun, badakizue, ganadutegi bat sortu zuela orain dela urte batzuk, Arabe Arrazapuruko zaldien ganadutegi bat, eta hementxe gaude, aski ongi inguratuk, eta Asier ezagitzen bat urte dire guztiago hasi zela. Bueno, hasi ginen zaldien historionekin 2005ean ja, bai. 2005ean. Mazazpi urte. Hasi ginen montatzen ez, eta gero handik urte pare batzutara bai erosekintura lehenengo behorrak. Bai, eta momentuan, ibilbide horretan, azkenean bizia bezala ez, prozesua da, eta azkenean behar dena da pixko bat afizioa handia, ez, zuk baduzuna, eta bizta ere, ez, badakigu merkatuan zaldia honiz badela, eta gure zonaldean behar bada, ez dire Arabe Arrazapuroko zaldia gutxi dire, eta zu betitik gustatu izan zezkizu ez? Ba, beti izan dugu etxean ganadua ez, orden, eta gehien gustatu izkiten ari izan dira zaldiak. Eta gero genuen kotxa, hasi ginen penintsulan barnean biletzen zaldiak, gustatzen zaizkigun zaldiak. Eta egin ginen viaje bastante, Mallorca, Cantabria, Madrid, eta hor kusi ginen ze gustatzen zaigun, eta erosi gintuen lehenengo bi behorrak. Bai, jendeari pixko bat gogoratzeko Arabe Arrazako zaldi hauek ze berezitasun dute? Hau dire ez diren zaldi arraza handiek, baina dutena dire arraz resistenteak, eta haien karakteristika importanteena da burua. Dela arraz markatua, arraz fina, muturra dute arraz fina, oiare handiak, begi handiak, frenteare du nahiko handie, belari txikiak, eta gero dute karakterra. Karakterra, baina haiengana llegatzen bazara, emate dute dena. Kostatzen da haiengana llegatzea, baina gero baute bihotza arrazona. Bai, eta zure kasuan batipat, gustatzen zaizu zaldia estetikoki, morfologikoki oso polita direlakoz, eta gainera, txapelketatan ibiltzen dituzu ez, morfologiako txapelketatan ez? Ba, gu gaude pixket enfokatuak morfologia munduan edo show munduan, orduan bai bilatzen dugula pixket belleza. Baina, horrek ez du nahi erran deus ez, dago dena enfokatu dire zaldiak azkenean, Bai, eta hasieratik, pista honekin hartu zenuen etxerako behartzen nuena, eta de hecho, hasi zen txapelketaren batean maitza hona lortu dituzu ez, hasieratik ez? Bai, izan dugu bai, aukera idazteko txapelketan bat, irabazi ginen Espainiako txapelketa, gero konkursu internazional bat ere bai, eta, poliki, bai, hasieratik, da zaila, baina saiatu gara gauzak galik eta hoberen egiten, eta bai lortutugula emaitzak, nahiko importante guretako. Bai, zaldi hauek ere mantenu aldetikan, bere kostua badute, bere gastua badute ez, batipate gero txapelketarako taula prestatzeko, eta behar da ere diru sarreran bat ez, horretarako ez. Ez dakit, salmentari esker lortzen duzu pixko bat, konpensatzea edo pixko diru sarrera batzuk izatea? Ez, azkenean hau da hobi bat, eta hemen hobi guztiak bezala, azkenean patu harra duzu dirua. Txapelketatan ez da premio ekonomikorik, badira bakarren bat, baina, emiratotan eta hola.
Eta hemen txapelketa irabaz edo lortzen duzuna da pixka prestigioa. Horde prestigioakin, bai jendeak galdetzen dola, eta gero salmentak eta, pues, bueno, beti erraxagoa dire. Bai, Zubialdea Arabian zure ganadutegi honetatik saldu dituzun potroak edo noraino iritsi, nora saldu dituzu? Bueno, pues duela 2 urte edo saldu ginen potro bat Pakistanera, morfologia aldekoa, zen gure ginen esperantza uniz potu horta, baina justu hori zen pandemia, ezin izan txapelketarik, eta orden, zen arrat, saldu behar izan ginen, eta torri zen kliente bat Pakistanekoa, eta eramen zuen. Eta gero, bueno, saldu ginen bertze zaldi bet Abu Dhabira ere bai, hori bigarren potro izan zen, eta orduen, bueno, oinik lineak ez gintuen arraz definituak, eta ezen morfologia aldekoa, orduen, raideko saldu ginen. Bai, eta 2022 urtea, pasatu berria den urte hortan ere, sariren bat lortu duzu ez? Bai, urrian izan zen Kordoban Espainiako txapelketa, eta eramen ginen potro bat, hemen jaioa, iaz, eta Futurity klasean irabazi zuen urrezko domina bai. Eta baita ere, raid edo beste lasterketa horietan, hemendik ateria den beste zaldiren batek irabazia du, ez? Bai, galden astean izan zen Abu Dhabin desiertoen, 120 kilometro karrera bat, eta etxan jabetako potro batek irabazi zuen, bai. Premio nahiko importantea egerteko. Bai, zuentzat, ohore bat, ez? Azkenean hemendik ateratako zaldi batek lortzea olako sari bat, ez? Bai, egerteko bai, ez? Gainera, da karrera bat nahiko desertuan, dire 120 kilometro, eta bada kompetentzia asko, da munduko 10 txapelketa importanteen arteko bat, eta irabaztea, pero azkenean, bai, egia maten duela subidon. Bai, momentuan ez da zenbatxo burukin ibiltzen zara, pixo bat gurutzatu barra dituzu, nola egiten duzu etorkizunari begira? Bai, bueno, ez du gaunitz kriatzen, bat, bi urtean, merkatua dago merkatua, orduen, ibili gara pixket lasai, eta adibidez eldun urtean bakarrik espero dugu moxal bat. Bai. Aurten 2 izantugu eta eldun urtean bat. Bai, eta ateratzen diren horiek, beti ere, gurutzapen on bat egin da, ez? Ustez egokiena dena edo... Bai, azken hau zen matematika, ez? Gu saiatzen gara ikusten hau txapelketa, bidaiatzen ere bai, aste burutan gaten gara lagunen behorrak ustera, ikusteko zer dagoen, eta bai saiatzen gara behorrak batuen defektuak sementalekin estaltzen ez, ateratzeko kluze bat guri gustatzen zaiguna. Bai, montori naturala izaten da, inseminazio bidez... Ez, normalian egiten dugu inseminazioa. Inseminazio artifizial edo kongelatuekin. Normalian guk ibiltzen dugun zaldiek egoten dire Italia edo Belgikan, orduen, programatzen dugu behorraren zikloak eta inseminatzen dugu. Bai, eta, imaginatzen dut izan beharko dela, fertilade saiatu beharko dela handia izaten, ez? Eta suposatzen dut azia oso aresti izanen dela eta ez da formatan gaitzeko, ez? Bai, aparte aziaz aparte, badire veterinario gastuak, enbioak, manipulazioak, balin baduzu semen kongelatuak bidali behar duzu kontenedoak nitrogeno, ekartzeko azia, eta orduen bai saiagatzen gara optimizatzen, ez? Beti etortzen da aste bat lehenago albaiterua, eta egunero etortzen da, behiratzen du nola den zikloa, eta berak erraten gaitu, noiz eskatu gara dugun semena, eta ekartzen dugu. Mantenu aldetikan, beste dozein zaldiarekin alderatuz, behar du mantenu berezia, bazka bereziaren bat, pensu berezia edo... Ez, azkenean dire zaldiek, eta mantenumentu pentsuakin gaten aldire ongi. Baina, egu maten digula pixket pentsu, pixket espeziala bat, brilloangatik, pelagiangatik, potroak hobe azteko pentsu pixket espezialak, o vitamina batzutan, segun nola dauden, bai. Eta Baztango klima, hemengo Oronozko klima honek, zer moduz hartzen dute klima? Bai, berdin, akostumbratu dire, bai. Egi da, adibidez neguenta bai patzen digula mantak eta hola, baina, ida gehiago pelagiangatik, ez? Bai. Bela gaian gustura biltzen dire, bertako bazka ere gustokoa dute, ez? Bai, hauen nahiago egon egun guztia kanpoan, kuadran baino. Bai. Eta gero txapelketari begira, prestaketa berezia xorin bat behar izaten da, ez? Bai, normalian ikusten badugula behorra potro bat nahiko interesantea, bai eramaten dugula Barcelonara, zentro de entrenamiento batera, eta negoten dire 3-4 hilabete, txapelketa baino lehen, muskulatzen, prestatzen zuzte, erakusten zaie posatzen, eta bueno. Bai, ezagite, sale erosketa mundu honetan ibiltzen den jendea,
batzuk behar bada inbertsio bezala hartzen dute, beste batzuk afizio handia dutelakoz, bada jendea, kirol munduan ibiltzen dena, olako Bai, badire, bada jendea deikatzen da klase esklusibo untara, bai sale erosketa baino egiten du agente bezala, ez? Orduan igual kliente batek esaten dio nahi dut olako karakteristikako behor bat, eta horrek bai biletzen du, eta dedikatzen da hortara bai. Euskal Herri mailan badire, zu bezala afizio dutenak, ganadutegi bat dutenak, honitzo? Gutxi, bada Bizkaian bada bakarron bat, Iruña ondoan beste bat, orain Gipuzkoan bada beste bat, baina arras gutxi. Osongi, beti ere, eskertzeko da, zure arreta hau, badakigu gutxitan edo tarteka kanpoan ibiltzen zarela eta etxean gutxi, oseak, eskertzen du azalpen hauek emateagatik, ikusentzure gogoratu azkenean bastan aberatsa da, ez paisaje eta guztiengatik, baizik eta dena zin da ona eta kalitatezkoagatik, eta azkenean polita da ez, bastanen bera arabe arrazako zaldiak izatea, gustagarria da danontzat, eta zu segi hasier, afizionekin eta emaitza honak etortzen jarraitzen duten. Espero dugu. Eskerrik asko ongi izan. Bale, mila esker. Bigarren atal honetan, Lander Sagasetarekin gaude, bera badakizuez urte kuadrilla, frutagintzan edo frutarbolekin da lanean, Kibisat enpresako nagusia, eta Lander hementxe gaude, Narbarten, gure atzekaldean, Kibi Landaren plantazionea, eta zuek negu sasoian tokatzen dena batipat, kimak eta lana dire eta hortan zabiltzate ez? Bai, hoxe da, garai honetan egin beharreko lan garrantzitsuena, kimaketa dugu, eta oraintxe gaina momentu egokia, ja osto guztia galdu du arbolak, eta jotake, egera egun hauetan lanean. Bai, hori da, aurreko urtea, esan behar dugu, urte triste izan duzela ez, bai Kibitan da bai Sagarretan ere, eta Kibiaren kasuan, hasiera batean urte hasierak itxura politazun, baina gero okertu zen ez? Bai, lehengo urtean oso negu polita egin zion, liburu esaten duen bezala erraten dena, hotza orduak ongi kunplitu ziren eta bete-betean heldu zen, brotazioa ikaragarri heldu zen. Eta oso optimista ginen, baina gero beranduxko apirilean izotza forte bat egin zuen eta dena erreziun. Orduko brotazioa eta produkzionik gehiena galdu genuen. Esaterako dena generalean hemen Baiaran 185 gora galdu genuen eta aurten bildutako produkzio anekdotiko izan du da. Eta gero horrek eragin du arbolak nola gero bigarren brotazio bat etortzen da handik hilabete batera izotzen ondotik, baina horrek ez du lorerik ekartzen. Eta arbolak pixka desekilibratu egin da, nola frutarik ez duen eman, ez du ekoiztu, dena egurrera joan da, eta horrek hasik lan gehiago kimatzen, normalena izango zen, baina. Kimatzeko orduan, podatzeko orduan Kibi arbolak, ez dakit, pixka bat ez da adarrak entzeagatik, baizik eta helburu batekin, ez? Orduan zuek esperientzia duzue, garbi ikusten duzue ze kendu eta zer ez? Bai, azkenean guk urte asko daramazkigu, ez kimatzen eta beti objektibo bat markatzen dugu urtero, ez, hektariako zenbateko produkzioa bildu nahi dugun, eta gure burutan beti edukitzen dugu 20.000 kilo Kibi hektariako bildu nahi ditugula. Eta hori pixkat markatzeko lehendabiziko lanak kimaketa da. Hor uzten ditugun adarren arabera, produkzio gehiago izateko aukera izango dugu edo gutxiago izateko aukera. Gu saiatzen gara, hortxe, 20.000 kilo inguru izateko intentzioarekin. Nola kalkulatzen dugu, azkenean da arbolak zenbat metro okupatzen dituen eta metroko hainbeste adar utzi behar diela. Nik beti esaten diet langilei eta alambre metro lineal batean 3-4 adar izan behar ditugula eta adar bakotxak 20-25 begi ingurukoak. Begiak dira, hemen ikusten ditugun pilota moduko hauek dira fruta emateko begi honak. Eta orduan, begi hauetatik 20-25 dituten adar hauek, hau adibidez ahal izango zen, eta hauetatik metro lineal batean 3-4 adar behar ditugu. Pixko bat desberdintzeko ze adarrak ematen duen fruta ere baduzu prestatu ez? Bai, pixka eta berezi dut, moztu dutena.
Bueno, kibiak berez urtean izaten duen, bueno, hau da lehen urteko adarra, adar zarra ikusten da, azala ilunagoa, hau ja da 2 urte izango ditu, hau urte bat, eta hau da lehengo primaveran brotatzen hasi ziren broteak, ezta? Azala finagoa eta kolore marroi argitxoagoa. Eta orduan, kibiak berez ematen ditu 3 adar mota. Hau izan nintzen bat brindilla deitzen dioguna, punta bukatua izaten du, eta begiak lodi-lodiak, 10 begi inguru, eta izaten da 50 zentimetro, 60 zentimetro gehienez luze. Gero beste adar mota izango ziren ja bigarrena, hauek dira fruta emateko adarrik hoberenak, hauek izaten dira metroa baino luzeagoa eta 2 metro gehienez luze. Hauek dira adar normalak deitzen ditutenak. Eta gero hauek baino fuerteagoak izaten dira, beti ere fijatu behar gara hemen hasieran zenbateko loditasuna eta behaz txikiaren loditasuna baldin badu bada adar txikia edo adar normala deitzen duguna. Eta hortik gora baldin bada hemen izanen dugu bakarraren bat, hau adibidez, jazten da txupoia bezala izaten. Zein dira ezberdintasunak adar normala eta txupoien artean? Adar normalak begi honak oso hurbil hasten zaizkio. Kasik metro erdira ja badaude ja fruta emango duten begiak. Eta txupoiak berriz, lehendabiziko metroan izaten dituen begiak dire bi hauek bezala oso planoak eta hauek egurra ematen dute berrizen urren urtean. Hauek ez dute frutarik ematen. Orduan jendeak bere baratzetan, bere etxetan fijatu behar diena da begien kalidadean. Begi potxolo hauek ikusten badituzte hauek dira urren urtean fruta errexago emango dutenak. Eta beste hauek dira, arbola berritu nahi baldin badute, edo giaren bat aldatu, txupoiak horretarako dire interesanteak, arbolaren estruktura berritzeko. Bestela fruta emateko ez dira interesanteak. Fruta ematen dute puntan, baina oso urruti. Jende askoten da esperoan, zure urteroko azalpen hauek hartzeko ja fresko izateko informazioa eta etxean ahalik eta hobekien saiatzeko egiten, ez? Ni generalen fijatzen diz pixkot baratzetan eta beti esaten dena de formación profesional eta jendeak adar sobera uzten ditu arboletan. Beldurra izaten dute kimatzen eta nire gomendio da errez kimatzeko. Azkenean, 3 metro hartzen dituen arbol batek 20 bat adar utzizkero eta gisa hontako adarrak berez 20-25 begi dituztenak nahikoa da. Famili batendako fruta polita emateko. Problema da, adar asko uzten den tokian, itzalare gero handia izaten da eta ateratzen den ekoizpena fruta txikia eta kalidade gutxikoa. Zuek Lander, Kibisat enpresan, Baztan Bidasagako kibia, sagarrondoak ere hasi zituzten urte batzu bila ekoizten ere sagarra, eta kimaketa, sagaztietako kimaketa eta kibietakoa ezagit biek uztartzen dituzuen edo hau bukatuta hasten zate sagarrondokin? Generalean lehendabizi kibia podatzen dugu, zeren berez ere lehenago hasten da izerdia mugitzen eta martxoan lehenago ateratzen du brotazioa kibiak sagarra baino. Beste aldetik teknikoki ere gure sagaztia, beste programetan aipatu dut, gu dugun problema da indar handia dutela arbolak, eta orduan neguan ez ditugu kimatzen, zeren neguan mozten badire kimatzen bada sagarrondoa indar gehiago hartzen du. Eta gu saiatzen gara gero hostoa atera ondoan, udaberritik gora, antxe apirila, maiatzan hasiko era hango kimaketak egiten, baina teknikoki horrela erabaki dugulako. Sagaztietan ere urte txarra, orduan, urten tokatzen da bietan ona, ez? Ja, behingoz, kibita sagarren. Sagarraren ez da enbesteko sorpresa izan, sagarra azkenen bizio hartu du bere bezeriarekin 2 urtetik ematen digu gehien bat, 2 urte izan genuen ekoizpena, lehen urtean uste genuen izan genuna, baina gehiago izan genuen, baina kasik azero geratu zitzaigun, eta aurten espero dugu berri zen ekoizpen urte izatea, eta hori bere 2 urteroko prozesu horretan sartuta dago, bete-betean heldu dira lore begiak, eta esperantza badugu, baina beti beldurra denbora zer egingo du. Beranduko izotza bat egiten badu, gure ilusio guztia buskatzen du, baina Lander, utziko zaitu orduan pixa bat kimatzen, erakutsiko diguzu orokorki arbola baten aurrean, kibilandare baten aurrean nola egin, eta ze kontatzen diguzu. Hemen komentatu nahi nizuen, hauek arbolak
nahiko zaharrak dire, ja 30 urtetik gorako arbolak, horregatik ikusten dugu enborra ja nahiko lodia, baina guk kiwi arbol batean saiatzen gera, lehendabizi estruktura erraiz bat formatzen, ezta? Enborra garbi-garbia alambreraino, goiko alambreraino, eta alambre honetan formatzen ditugu arbolaren giak edo fruta emango duten besoak. Kasu honetan arbor zaharra da, baina ikusten dugu nahiko indarrean dagoela, gainean ere nahiko brotazio berriak, puntaraino, eta gainera hau normala dena, baina gehiago luzatu dugu, horko leku hori betetzeko. Ikusten dugu bertzaldetik ere hemen besoa ja nahiko zahartuta eta ja hilda bezala ikusten da, baina gainetik bere garaian bota genuen txupoi bat eta hasi ginen beste adar gia berri bat formatzen. Bueno, kasu honetan, enborra guk gainean ikusten dugu ez da problemari, nahiko adar berriak daude, orduan berez, nola lehen urtean ez zuen frutarik eman, indarra sobrante izan dute arbolak eta txupoiak bota izkigu, hauek txupoiak dira, enborrean ateratako adar berriak, urte bateko krezimientoarekin. Orduan, printzipioz, nola ez duten behar beste adarrik hau berritzeko, denak kendu ingo dizkiot kontratik. Hau ja, arbolaren estruktura garbi mantentzeko. Mozten ditugun adarrak puxkaka moztu, nire gomendioa da, adarrak ez tiratzea eskuduz elurre botatzeko, zeren askotan puntak lotuta egoten dira, eta igual behar dugun beste adar berri bat puskatuko genuke hau botaz. Gero gia ikusten dugu, eta niri beti gustatzen zebe puntatik enborrera aldera kimatzen jutea. Hemen beti, ja behin ikusita pixkat gia zein dugun, hori zehaztu dugu, ja pentsatzen hasten geha, fruta adarrak, produkzio adarrak nola kimatuko ditugu. Orduan hemen beti bilatu behar dugu, adar zaharrak kendu, lehen urtean fruta eman zuten adarrak dira moztu beharrak, beti adar berri baten kontratik. Orduan, kiwi adarrak bere joera naturala da, hasieran botatzen digu beti brote berri indartsu bat, berrikuntza adarra deitzen diguna, eta hortik aurrera botatzen digu, hauek lehen urtean ez zuten askorik eman, izotzen gati, baina hau denak izango ziren, honek bai, kibia eman zuten. Orduan, gure kimatzeko joera da, berrikuntza kimaketa. Adar zaharrak kendu, eta adar berria beti utzi. Hurrengo urtean, toki honetan fruta emateko. Beti saiatu behar gara ahalik eta gutxiena luzatzen giatik. Kasu honetan ez dugu berrikuntza askorik gia ondoan, baina saiatu behar gara ahalik eta gehien giara hurbiltzen adar berri hauekin. Haure ja, asko luzatzen zaigu, hemen badaude adar berriak, baina ez zaizkigu interesatzen urruti xamar daudelako. Orduan hauek ja pixkat mozten joan, pazientziaz dena puxkatu, tiratu gabe, dena puxkaka moztu eta botatzen joan. Hau, hemen utziko genuen, orduan hori ere hortik genuen. Bai, eta gero lurrean geratzen den dana trituratzen duzu, ez? Bai, lurrera botatzen, guk adarrak denak lurrera botatzen ditugu, pixkat arbol azpitik atera, eta gero traktorez pasatzen gara trituradora batekin gainetik dena xatu eta abonotako geratzen da. Bai. Ja ikusten da, ez aski gutxi moztuta jaze... Bai, segidun ja garbitasun hartzen hiru lau adar kenduta, hemen hauek jau hemen baditugu politak, hurrengo urterako adar berriak, orduan adar zar txiki hau kenduko genuen, hau ere bai. Niretzat arbol baten egoera hoberena da, gia inguruan adar txikiak baldin baditugu brindilla modukoak, eta handikan 25 zentimetrotan ja 2 metroko adar horietatik ateratzen baldin bazizkigu. Hori da egoerarik politena. Horrela, ja dena superfizie guztiak bete-betean produzitzeko gai izaten dugu. Hemen ere, hurbilen hau izango genuen adar berria, orduan hortik aurrera adar zaharrak kendu. Gero, lanerako erramintak bakotxa gustukoena duena. Gu hemen gehienetan horrelako aizturrekin ibiltzen gara, 60 zentimetroko kiderrekin, komodo alturan eta egin barreko korteak bestela, aiztur txikiak ere bai, hori bakoitzak nahi duen bezala. Oso Lander, ja ikusi dugu, lehen adar tartetik ia ez ginen aheri eta... Segidan garbitzen da pixkot, eta hau oraindik ere sobera adar izango zen, pixkat ere bakandu, baina nik
niri gustatzen zait, kimatzeko denboran sobrante pixkat utzi adarrak eta gero adarrak lotzera etortzen garenean horrela aukera daukagu erabakitzeko zein den adarrik hoberena, eta hor ja sobratzen diren adarrak berrizen kentzen ditugu. Gure aukera da beti 30 zentimetrotik lotzen dugu adar bat alambrean, eta ja hortik gora sobrante daudenak berrizen kendu. Beti kentzeko badago garestia. Osongi Lander, beste behin ere eskerrak eman, zalpen guzti hauek emateagatik, eta urte borobia duzuen behingoz, bai kibi eta bai sagarretan. Berriz ene ilusio pixka batekin hasi gira lanean, aurtengoan nola portatzen den. Hala izan daia, eskerrik asko. Zueri nahi duzen arte agur. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude, eta oraingoan gurekin Nafarroakoen sindikatuko idazkari nagusia dugu, Patxiku Irisarri, eta Patxiku, freskura etorri zaigu, eguraldi normaltxeagoak, eta pixka bat ezagit, ene sindikatutik ze balorazio egiten duzuen, nola hasi duzu urtia? Urtea nahiko potente hasiko da, eta joan da urteko balorazio pixka bat gainetik egiteko, hor izan dozien lehortiak ezin ahaztu oraindikan, orain hori nabaritzen da, ikulutan, belar eskasia eta bestetikan hor joan den urtean ere, behi esne sektorean hor nahiko mobilizazio egin genituen, eta horrek emaitza batzuk eman ditu, eta orain esne prezio hori goratu egin da, baina ez du antzi behar bidean hainbat nekazari gelditu direla, hainbat eta hainbat abere buru hil zirela, horrek ekarri duela halako eskasi pixko bat ere, eta horrek lagundu du prezio hori igotzen. Orduan, jarraitzen dutenak, aurreko urtetako zama hori arintzen ari dira, ez du erranen orain aski ongi bizi direnik, baizik eta lehengo urtetako zama horiek arintzen, eta gero bestetikan, orain dela bi hilabete edo hasi ginen hor pixkat ardi esne sektorean, nolako prezioak ziren, kontratuak imar zirela, eta horretan jarraitzen dugu, nahiz eta kanpaina hasi, bildotxak saltzen ari, horrere nabaritzen da, urte hasiera eta prezioan jaitsierak, eta pixkate hori izan da joan den urteko ibilbidea, eta orain urte hasieran potentea, aipatu dut, izan ere hauteskundeak baditugu, ez maiatzakoak noski, horiek ere hor daude, udaletxetara, baizik eta sektoreko hainbat hauteskunde izanen ditugu, Eta aipatuko ditut, eta dira, erronkari jatorri izendapena erako, gero bigarrena zepaen, sektore ekologikoan, gero bestea da Nafarroako Aretxea Ternera Navarra eta Nafarroako Bildotxa, Kordero Navarra, horiek joan da urtean tokatzen ziren, baina pandemia zela eta etzen ikusten aukerik hor egiteko, eta urte bat berandugo eginen dira. Eta gero azkeneko biak izanen dira Tuterako alkatxofa eta gero pikillo piperra. Horiek seirek izanen dira, printzipioz, martxoaren 30an izanen da bozkatzeko eguna, baina aurretik hor hainbat lan egin behar dira, eta hoitan hor ere zerrendak egin behar dira, martxoaren birako, eta noski zerrenda horren inguruan ere programak. Hori da. Eta, gaia aldatuaz, badakigu azken aldean joera zela, makrogranja handiak egiteko, intensiboki izugarripila buru sartzeko, eta horren inguruan legeren bat edo limitazioaren bat jarri dute, ez? Hor nahiko eztabaida izan du da, azkeneko urte hauetan, hemen adibidez Nafarroan Kaparrasoko makrogranja horrekin, eta orain, pak berriarekin, azkeneko astean, urtia bukatu baino lehen, hor atera dituzte 10 dekretu edo, eta hoitan batean,
atera dute halako muga bat, ez? Eta hor aipatzen du granjak 850 UGM baino gehiago ezin dutela izan. Behi bat UGM bat da, gero aretxeak utili dute, baina hor jarri dute tope bat. Tope hori jarrita markatu dute, hemendik aurrera martxan jarri nahi dutenak hori izanen dela topea, eta gero haunditzeko ere, norbaitek haunditu nahi baldin badu granja eta hortik goiti baldin bada ezin izanen du haunditu, eta behetikan dagona bai, baina beti ere 850ko tope horrekin ez. Horrek ere kinkalarrian uzten du, hor Nobierkasen inbarzuten beste mako granja bat, pixkat Kaparrosoko hauekin lotuta. Eta hori da pixkat izan den nobedade nagusia, ez? Oraindik irakurtzen ari gara dekreto guztiak, azkenean aipatu ditut 10 dekreto, 1000 horri, eta hortxe ari gara liburuak olentzeroko ekarri ditunatik aparte horiek irakurtzen. Bai, eta bukatzeko ja Patxiku, arnezaintza sektorea, ez? Askotan gutxia ditzen dena, eztia eta bar guztiok gustora jaten dugu, baina hor ere bada saltza ez. Bai, hor bada saltza, da sektore bat, hori zuk aipatu duzun bezala, ez? Ez dugu igual lehen lerrotan ikusten den sektorea, baina aurten udan lehorteekin, lore gutiago, suteak, denak izkalia, gainera suteak izan direlik eta erleak hartu eta handik atera behar izan dituzte, hainbat erlategi ere erre egin dira, baina hortik aparte horten gertatu dena da, industriak ekarri dula egundaino baino ezti gehiago kanpotik eta batez ere Txinatik, eta horrek ekarri du bertako erlezainak bere eztia ezin salduz ibili direla, ez? Ezin saldu baina gehiago da, industria eskaintzen zuen prezioa oso baxua zela, eta orduan eztia egiten dutenak, orain eztia beraien biltegietan dute, ez? Horrek ekartzen du ere baita kriston zama, eta horreri gehitzen baldin badiogu, erle sektoriak, bere erleak alde batetik bestera eraman behar ditula eta, oraindik ez da garbi, baina ematen du baita ere, 20 zentimoko, gasoilan 20 zentimoko diru laguntza horretik kanpo gelditzen dela hasiera batean, ez? Lehen sektorea hor sartuta dago, baina erlearena nola ez den ez traktorea eta nola ez diren ez kamioiak, baizik eta furgonetatan eta ibiltzen dituzten, badago halako arazoren bat konsideratzeko profesional bezala 20 zentimo horiek lortzeko, ez? Eta gero, lehen aipatu dugu, PAK berriarekin, beste 10 dekreto atera direla, eta hoitan batean jartzen du ustiategi bakotxak izan behar duela bere albaitaria, ez? Eta albaitari horrek imardula animalien jarraipena. Kasu honetan erleak dira, erleak ere beraien eritasunak eta ezaten dituzte, berroa edo adibidez, baina kontua da batzuk, igual batez ere mugan daudenak, igual erletegiak orain Nafarroan dituzte eta hurrengoan dituzte Sorian eta hurrengoan Nafarroan, baina beste puntan, ez? Eta horreri jarraipen egiteko, albaiteri berdina edo bakarra hori behar baldin baduzu, hori praktikan ezinezkoa da albaitaria hori ere mugitzea erleak joaten diren tokietara, zeren albaitariak noski hortik aparte ere zati dituzte bezein bate ustietegi behiratu barrak, eta orduan hori da pixkat hor dagoen gatazka. Hurrengo astean izanen dugu bilera bat horren inguruan, estatu mailan koa jarri da horren inguruan mugitzen, eta hor mobilizazioaren bat ere aurre ikusten dute.
Oso ongi, Patxiku, gai haunitzekin etorri zara gaurkoan, eta gure partetik, zuk esan dako guztia ikusentzulei helarazi, erle sektorean ari dineri, oroitzen garela beraietaz gogoratu, eta ez da oroitzea bakarri, baizik eta beraien eztia erosi barra dugu, eta behar dutenean guztion artean esku bat bota. Eta Patxiku, eskerrik asko, eta aurrerago izanen dugu elkarren berri, pixko bai hauteskundari begira, eta beste gai inguru batzuen inguruan solasteko. Hori da, joanen gara xehetasunak aztertzen eta egonen gara. Eskerrik asko, ongi izan. Nahi duzen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.